Gauza batzuei gehiegizko arreta eskaintzak ez du zentzu handirik. Eta nik uste idazleak egiten duen zerbait dela egunerokotasun horretan oizkanpoko den hori bilatzea eta aurkitzea. Demagun elkarrizka eta batean norbaitek zerbait esaten dizula eta alerta piztutzen zaizu. Esaten duzu, tira, honek esan duena beste sistema batean dago, ez da? Ikustarazten dizu batzutan norbaitek esan ere kontatzen dira, begira lanean zer gertatu zaian eta tak hortxe dago ere beste zerbait berezia dena. Eta hori da literaturarako gai dena. Literaturarako ona dena. Ez da dena baliagarria, janaria, ezakizer. Ez, zerbait entzuten duzunean alarma piztutzen da, timbre bat jotzen dute. Eta hor ikusten du idaztarte zoragarri horretan, esan dugu, benetan bizitza horrelakoa da, osatu gabea. Behar bada, esan digute edo entzun dugu edo pentsatu dugu, bazegoela lorpen bat eta dena borobila izango zela. Ertzi gabe, eta hori ez da horrela. Bizitzak baditu txoko asko, baitu zulo asko eta inoiz ez ditugu gauzak lortzen. Zerbait lortzen dugu, baina berehala beste zerbaitek kale egiten du. Eta ez dakigu hori nola kudeatu. Eta askotan gogobetetasun falta edo eza esaten diogu horri, baina nik uste hori dena ikusten. Harremanak izan ditzakezu azkar laburrak jendearekin, baina oso sakonak pertsona gutxirekin izaten dituzu. Eta hori horrela da. Literaturak aldiz eskaintzen dizu harreman oso sakonak izateko aukera. Zergatik hortxe haudelako pertsonaia horiek zurekin harreman intimo bat izateko prest, eta hori doaia da. Es cierto que en nuestras relaciones diarias la gente no hablamos de realmente lo que nos preocupa, ¿no? Que todos tenemos... Egia da orduan esaten duzunaren arabera, pertsonak egunero ez dira bakarrik zoriontsuak. Nik uste, orokorrean, batzuk garela zoriontsuago, beste batzuk tristeago, eta nik uste oso zaila dela aurkitza norbait guzti zoriontsu dena eta norbait guzti zorigaiztuko dena, eta hortxe dago gatazka nik uste. Aurkitu behar dugu zoriontasunarekin bizitzeko modua eta baita zoritxarrarekin, minarekin, beldurrarekin bizitzeko gaitasuna hori garatu behar dugu. Nik uste gauzak ez direla betirako, zoriontasunez abatzurentzat eta zorigaiztua bat irakurlearentzat, eta irakurleak izango du pertsonaia hori berriro interpretatzeko aukera. Hau da, zuk deskribatu dezakezu pertsonaia bat, komentario batzuk egin ditzake pertsonaia horrek, baina irakurlea da benetan bere bagaje guztiarekin, bizi duenarekin, bizi izan duenarekin, irakurri duen guztiarekin, hor proiektatu egiten du, ez da? Zuk utzi duzun zulo horretan, hau da, zuk mugatu ez duzun horretan, irakurlea zitzau antzeko egia, iruditzen zai familiarregia, detaila daude ikusteko. Beti galdetzen dute idazlearen zenbat dagoen bere pertsonaiatan. Esaten dute, askotan, pertsonaiak sortzen direla idazlearen beraren gabezietatik. Zure bizipenetatik, zure sinesmenetatik, zure gabezietatik, behar bada pertsonaien bitartez osatu nahi duzu. Bai, arrazoi duzu nik uste literatura oparia dela, literatura egiten dugun ontzat. Garatzeko aukera duzulako zure nortasunaren zati batzuk, garatu ez dituzun zati batzuk, eta orduan baduzu zure aurrean pertsonai bat hartzen dituena alderdi horiek eta garatzen ditu, eta da zerbait benetan zoragarria, oso gogo betetzailea da. Ikusten duzunean pertsonaia bat egiten ari dela,
zerbait zuk ez duzuna inoiz egin, eta gaina pentsatzen duzula, lortuko nik uste hori ezin duela inork esan. Eta hori interesatu zait niri, eta hori aztertu nire pertsonaiak sortzeko garaian, eta nik aukeratu ditudan pertsonaiak dira kezka hori dituztenak, konturatzen dira bizitzak gauza batzuk ematen.